Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max barne, hilean 45 euro ordainduta. Kontratatu 17 berrogeian dendetan eta euskaltel.eus. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Baxoko ahozko proba euskaraz burutu izanagatik ikerketa bat abian eman dute. Ez dute xetasunik eman nahi izan instrukzioari buruz, baina zigorrak egon litezkela iradoki dute. Desobedentzia ekintza egin zuten ikasleen arabera, 10 ikasle aritu ahal izan ziren euskaraz Baxoko ahozkoa. Abiadura handiko trenaren Arkautiko lotunea eraikitzeko lanak Eusko Jaurlaritzaren esku uztea onartu du gaur Espainiako ministroen kontseiluak aurrez Euskal Herrikoaren beste tarte batzuekin egin bezala. Gauzak horrela, Gasteizko gobernuak azpiegitura eraikitzeko dirua aurreratuko du eta gero kupotik deskontatuko du. Espainiako gobernuak 156 milioi euroko inbertsioa onartu du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa lotuko dituen Arkautiko lotunea egiteko. Leioako EHUko ikasleek irakasle faxista baten aurka antolatu protestaren ondotik, irakasle horren eskolak hartu dituen ikasle taldeak gizon hori kanporatzeko eskaera berretsi du eta azken egunetan gertatutakoaren gaineko argibideak eman ditu. Aintzane Pujanaren erailketaren inguruko epaiketa prozesua aurrera doa. Atzoko saioan jakitera eman zenaren arabera, bi akusatuak gizonezko eta emakumezko bat ustez aurretik ere saiatu ziren beste emakume bat prostituitzera behartzen errenterian hain zuzen ere. Gizonezkoak hainbat aurrekari dituela jakinarazi du gaur deklaratu duen ertzaina batek indarkeria matxistaren inguruko karguak barne. Israel pausu bat haratago joan da Libanon egiten dabilen erasoetan eta lurreko inbasioa hasi du azken orduetan. Zehazki, Libano hegoaldeko hainbat herrixka erasotu ditu baita errefuxiatuen kanpaleku bat ere. Azken hau airez eginiko bombardaketen bidez. Gerra egoera honen ondorioz Libanoko 100.000 herritarrek gurutzatu dute jada Siriako muga. Arratsaldeon guztioi, Bordeleko rektoretzak baieztatu du ikerketa bat abiatu dutela Baxoko ahozko handian ikasle batzuk euskaraz aritu zirelakoan, seinalamendu bakarra jaso zutela esan dute eta horri buruzko instrukzio bat abiatu dutela, ez dute bestelako zehaztapenik eman. France Bleu País Basque irratiak atera zuen informazioa astelehen goizean, errektoretzako arduradun batek jakinarazi zuen kasu susmagarri baten berri izan zutela eta hura ikertzen ari zirela. Oraingoz ez da beste informaziorik. Sail elebiduneko irakasleak biltzen dituen euskara geroan taldean edo Seaskako Bernat Etxepare lizeoan ere ez dute jaso ikasle edo irakasle baten kontrako prozedurarik abian ezarria izan dela. Nafarroan EH Bilduk geroa baik kontigo zurekinek eta PSNek atzera bota dute Nafarroko parlamentuan Voxen erregistratzeko asmoa zuen mozio adrazista. Bertan, alderdi ultraeskuindarrak migrazioaren kriminalizazioa ahalbidetzen zuen, 4 talde hauen ustetan eta gorroto delituare izan zitekeen. Lehen aldia da alderdien baten proposamena eztabaidatzeko aukera ematen ez dela. PSN, EH Bildu, Geroa bai eta kontigozturekin alderdiek atzera bota dute Voxen mozio arrazista bat tramitera onartzea. Hortaz, Voxek ezingo du Nafarroko parlamentuko osoko bilkuran immigrazioa kriminalizatzen duen mozio bat defendatu. Gobernuaren gehiengoaren ustez, mozio horrek konnotazio arrazista eta xenofobo argiak zituen, eta beraz, gorroto delitua ere izan daiteke. Horrelako zerbait gertatzen den lehen aldia da, aurretik talde guztien proposamenak onartu izan dira beti, edukiaz harago osoko bilkuran eztabaidatu eta bozkatzeko. Voxen mozioak bizikidetzan, segurtasunean eta oparotasunean ondorio kaltegarriak dituen migrazio inbasioa salatzen zuen.
eta etorkinei sastadak, matxeta kolpeak eta eraso bortitz eta sexu eraso gehiago leporatzen zizkien. Ramon Alzorriz, PSN-ko bozeramaileak iragarri du Voxen mozioa fiskaltzaren aurrean salatuko dutela. Gorroto delitua izan daitekelakoan. Sobre no admitir una moción xenófoba, racista y que va o que puede constituir un delito. Aquí no estamos hablando de la libertad de expresión, porque lo que no se puede permitir en este Parlamento es debatir sobre algo que para nosotros constituye un delito. Adolfo Araiz, EH Bilduko bozeramaileak nabarmendu du mozioak gorrotoaren apologia dela. Pablo Azkonak gero abaitik bat egin du beste alderdiekin. Hala ere, UPN-rentzat Nafarroako Parlamentuan gertatutakoa PSN-ren eta berekideen zentsura izan da. Hala adierazi du Javier Esparza bozeramaileak. PPko Javier Garziak UPN-rekin eta Voxekin bat egin du. Maite Nosti Voxeko bozeramaileak helegitea aurkeztuko duela iragarri du Legebiltzarreko zerbitzu juridikoen aurrean. Gutxinaka aurrera doa Euskal Y-koaren eraikuntza eta oraindik onartzeko geratzen zen proiektuaren azken zatia onartu berri du Espainiako gobernuak. Euskal Y-koa Madrildik eta Burgostik datozen trenekin lotuko duen Arkautiko lotunea. 156 milioi euro baino gehiagoko kostua izango du proiektuak gaur Espainiako Ministroen Kontseiluan onartutakoaren arabera. Espainiako Ministroen Kontseiluak 156 milioi euroko inbertsioa onartu du astearte honetan Arkauteko lotunerako, Euskal Y-koa deiturikoa Nafarroarekin lotzeko. Ministroen Kontseiluaren osteko prentsaurrekoan Pilar Alegrian ministro bozeramaileak azaldu duenez, Euskal Y-koaren azken lan handia da, urrats erabakigarria, eta Euskal Autonomia Erkidegoa gainerako herrialdekin abiadura handian lotzea ahalbidetuko duen oinarria. Va a permitir un paso crucial, es la última obra de esa Y vasca, es la base, como nos explicaba el propio ministro Puentes, la base que va a permitir unir la comunidad de Euskadi ya con la península y, como les decía, es un nudo fundamental que tiene una inversión de 146 millones de euros. Arkauteko lotura Gasteizti gertu dago eta Euskal Herriko 4 hiriburuekin eta Frantziako estatuarekin lotzeko adarri zerbitzu emateko bideak izango ditu. Madrildik beraz behin betiko pauso eman dute Euskal Y-koa penintsulako gainerako lurraldekin lotzeko, eta hori gauzatzeko Espainiako gobernuak Eusko Jaurlaritzari utzi dio Arkautiko lotuna egiteko obra. Proiektu honen xedearekin lehenengo trenak 2027aren amaieran edo 2028an ibiliko dira probetan. Dena den Euskal Y-koaren Arkauteko lotunea Jaurlaritzak eraikiko duela adosten duen hitzarmena azaroan sinatuko da Maria Ubarretxena bozeramaileak iragarri duenez. Espero da azaroan sinatuta egotea dagoeneko hitzarmen hori Arkauteko lotunea egiteko. 156,3 milioi eurotan dago estimatua obra hori, eta guk uste dugu berri on badela, hitzarmen honek Jaurlaritzari ahalbideratuko diolako guk obra horiek egin ahal izatea eta hauia prozesuan beste pauso bat izatea. Bestalde, Adif enpresak bere gain hartuko du lotura horren trenbide gainegituraren garapena, 34,7 milioiren truke. 2025ko martxo amaieran berrituko du EAJak bere zuzendaritza. Horrekin batera, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Arabako buru batzarrak ere aldatuko dira. Oraingoz, Araba buru batzarreko presidenteak iragarrita dauka ez duela jarraituko karguan beste 2 lurralde historikoetan ere laster hasiko da izenen dantza. Horren harira galde egin diote Joseba Diez Antxustegiri gaur goizean Euskadi Irratian. Urtea hasierarekin batera Eusko Alderdi Jeltzaleak hasiko du zuzendaritza berritzeko prozesua eta horrekin batera 3 lurralde historikoetako buru batzarrak aldatuko dituzte, alderdikideek hala erabakitzen badute. Alderdikideek erabakitzen baldin badute aldatu behar direla buruzagiak zuzendaritza horietan, nik ziur daukadana da aukerak egongo direla. Eusko Alderdi Jeltzalean beti daude aukerak eta beti daude bermea ematen duten aukerak kargu horietarako.
Gaur-gaurkoz behintzat, Jose Antonio Suso Araba Burubatzarreko presidenteak iragarrita dauka kargua utziko duela, eta horren aurrean Joseba Díez Antxustegik aukerak egon badaudela dio. Eta nik begiratzen dut nire inguruan alderdira, batez ere Araban, edo delako nik gertuen daukadana, edo niri gertuen egokitzen zaidana, eta nik bai ikusten ditut aukerak, ikusten ditut pertsonak, gazteak edo esain gazteak, eskarmentuarekin, euskaldunak, prestatuak daudenak, konpromisoa daukatenak herriarekin, eta Euskadirekin, eta nik aukerak ugari ikusten ditut. Bestelako lurraldetan oraindik ez da izenen dantza hasi, baina Díez Antxustegik nabarmendu du, ez duela zertan aldaketarik egon behar. Ez da beharrezkoa pertsona berria jartzea. Nik ez dut uste pertsonak aldatu behar direnik aldatu behar direlako. Nik uste dut pertsona berriak egon daitezkeela. Hurrengo urteko martxoak aberan berriztuko du zuzendaritza EAJak Donostian egingo duen biltzarrean. PSek ere aldaketa prozesu bati emango dio hasiera 2025an. Datorren urteko lehen hiruhilekoan gauzatuko du bere 10. kongresua Euskal Autonomia Erkidegoko Alderdi Sozialistako idazkari nagusi den Eneko Anduezak jakinarazi duenez. Anduezak ez du argitu kargurako berriz aurkeztuko den. Atzo ezagutarazi zen, elkarretaratzea egin zutela hainbat ikaslek EHUko Leioako zuzenbide fakultatean irakasle batek sareetan jarritako mezu matxista, homofobo eta faxistak salatu eta bere kanporatzea eskatzeko. Horren aurrean, ikasle talde bateko ohar publiko argitaratu du azken egunotako gertakariak argitzeko asmoz. EHUk bestalde ikasleek irakasle horrekiko izan duten jarrera jazarpena dela adierazi du. Euskal Herriko Unibertsitateko Zuzenbide Fakultateko Bizkaiko ataleko 300 taldeak adierazpen publikoa egin du azken egunotan jasotako gertakarien aurrean. Argi utzi dute irailaren 23an irakasle berria hasi zela klaseak ematen, eta orduan jabetu zirela irakasleak bere sare sozialetan iruzkin matxistak, LGTBI-foboak, xenofoboak, arrazistak eta abarrak egiten zituela, eta gaineratu dutenez, ez dago lan zuzenbidean espezializatua eta horrek zalantza handiak sortzen omen ditu ikasleen artean, lanaren eta gizarte segurantzaren zuzenbidea bat irakasgaia emateko duen gaitasunari eta prestakuntzari buruz. Horiek horrela, klaseak modu anonimoan jakinarazi zion unibertsitateari, hala ere publiko egin eta zenbait eragilek protesta egitera dituzuten pasaden ostiralean. Ikasleek euren oharrean azpimarratu nahi izan dute jarduera baketsua izan zela eta erabat gezurtatu dute 2 ordu bere borondatearen aurka atxikituta egon zela ikasgela barruan. Oharra sinatzen duen klaseak aho batez gaitzesten ditu irakaslearen adierazpenak eta hezkuntzaren kalitatea kaltetzen dutela, esan dute. Azkenik argitu dute 301 taldeko kide gehienak ez direla inongo talde edo elkarte politikoetako kide eta hurrengo hau eskatzen dute. Irakasleak klase gehiagorik ez ematea eta ahalik eta azkarren konpondadila egoera. EHUk bere aldetik kaleratutako oharrean jakinarazi du, zuzenbide fakultatea elkarbizitza baketsuaren esparrua dela eta pertsonen aurkako hertsapenei, mehatxuei eta erasoei ez eta altzari publikoei eragindako kalteak ez direla bertan sartzen. Era berean, konpromiso sendo erakutsi du bizikidetza zuzentzen duten eskubide, printzipio eta balioekin, bereziki berdintasun eskubideekin eta aniztasunarekiko errespetuarekin. Eta hildo horretatik, erabat argudiatu ditu sare sozialetan eta horietatik kanpo eskubide, printzipio eta balio horien aurkakoak diren adierazpenak.
Aintzane Pujanaren erailketaren inguruko epaiketa prozesuaren laugarren eguna da gaurkoa. Bertan, deklaratu du goiz honetan ertzain batek eta akusatutako emakumeak auziperatutako gizonak jakinezean deklaratzeko intentzioa erakutsi zuela jakinarazi du. Gainera, bi epaituek aurretik ere errenterian beste emakume bat prostituitzera behartzen saiatu zirela ere eman du aditzera. Aizarna Zabalgo nekazal turismo batean Aintzane Pujana hil baino hilabete lehenago 2021ko urtarrilean hilketa hori egotzita akusatutako bikoteak oso antzeko kasu bat egin zuen errenterian, beste emakume bat prostituitzen saiatu ziren. Pujanaren heriotzaren epaiketan eman du ertzain batek horren berri. Gipuzkoako auzitegen joan den astetik egiten ari diren epaiketaren laugarren eguna da gaurkoa. Ertzain horrek bestalde azaldu du akusatuta dagoen emakumeak beldurtuta zegoela esan ziola poliziari deklaratu zuenean. Emakumeak deklaratzea erabaki zuen beste akusatuari ezer esan ezean. Gainera, agente horrek jakinarazi du auzipetuak 11 aurrekari dituela arma zuriak erabiltzagatik eta emazte ohiaren aurkako indarkeria matxistagatik. Gipuzkoako poliziak inoiz garatu duen ikerketa bortitzena dela esan du, eta besteak beste jakin ahal izan du inplikatuak errenteriako nekazal turismo batean desintoxikazio prozesuan zegoen beste gazte bat sexualki esplotatzen saiatu zirela, eta gutxiagatik libratu zela Pujanaren antzeko egoera batean. Duela 3 urte eta erdi 2021ko urteberri egunean desagertu zen Pujana. Ondoren jakintzen Aizarna Zabalgo landetxe batean igaro zuela eguna akusatuekin batera. Eta urtarriaren 4an aurkitu zuten gorpua Aizarna Zabalen, Etxabe auzoan Urola ibai ertzan indarkeria zantzuekin. Hortik egun gutxira orduko hartan 23 eta 24 urte zituzten gizon emakumeak atxilotu zituzten biktima txikita eduki prostituitzera behartu eta erailtzez leporatuta. Ertzaintzaren arabera biktimak uko egin zion azpitean eskatutako sexu zerbitzu batera joateari, eta horrek sortutako eztabaidaren ostean amaitu zuten Pujanarekin. Gaur-gaurkoz Gipuzkoako fiskaltzak espetxealdi iraunkor berrikusgarria eskatu du hilketagatik, 5 urteko kartzela zigorra Pujana legez kanpo atxikitzagatik eta 3 urte eta 6 hilabeteko sexualki esplotatzeagatik. Ostiralean bi akusatuen defentsek deklaratu zuten. Emakumearen defentsak onartu zuen Pujanari labankadak eman izana, beste akusatuak hori egitera behartuta. Gizonaren defentsak ostera akusazio guztiak ezeztatu zituen erantzukizun guztia emakumearen utziz. Ondorengo egunetan jarraituko dute deklaratzen eta aurreikusi denez ertzain gehiagok emango dute beren testigantza. Hendaian 7 lagun komisariara deitu zituzten atzo migratzaileak talde antolatu gisa laguntzea deituratuta, bihar gerturatu beharko dira polizia etxera goizeko 9:00. Mugikortasun arazo nabarmenak izanagatik ere lan egitera behartu dituzten bi garbitzaile nafarren kasua ezagutarazi du gaur LAB sindikatuak. Lazera eta zaintzen izeneko garbiketa enpresetako enplegatuak dira, batek takataka baten laguntza behar du eta besteak gurpil aulki batena, eta hala ere gizarte segurantzak eta enpresen osasun zaintza zerbitzuek ezintasun iraunkorreko aitortzak eta bajak ukatu dizkietela adierazi dute.
Nolakoa da emakumeen presentzia Euskal Herriko musikarloan? Nolako eragina du patriarkatuak eremu honetan? Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan dagoen egoerari erreparatuz behintzat, gizonak dira nagusi musika arloan. Horixe diote datuek. Musikagintzan Euskal Autonomia Erkidegoan dugun genero arrakalaren zertzeladak aurkezteko gurean dugu Aitor Perez Salterain, kulturaren Euskal Behatokiko teknikaria. Ongi etorri, Aitor. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri ere, esan bezala, patriarkatua munduaren luze zabalean da nagusi eta Euskal Autonomia Erkidegoa ez da salbuespen bat. Musika eremuan ere halaxe da, ezta? Bai, datuek diote, hori, gizonezkoen eta emakumezkoen artean arrakala handia dagoela musika alorrean. 2022an Euskal Autonomia Erkidegoko musika sorkuntzetan eta ekitaldietan emakumeek eta gizonek izandako presentzia eta parte hartzearen azterketa plazaratu zenuten kulturaren Euskal Behatokitik duela urtebete pasatxo. Azaldu iguzu, zertan datza txosten honek eta zer daien zehazki aztertu duzuena? Vale. Guk orain dela 2 urte erabaki genuen Kulturklike agendatik ateratzen diren datuak aztertzea, eta 2 lerro hartu genituen alde batetik kultura arloan zegoen programazioa aztertzea sektore guztietan, eta gero bestalde urtero generoarekin zerikusia duen azterketa bat egitea sektoreka. Orduan hasi ginen, 22an hasi ginen lerro hauekin, eta hasi ginen musika sektorearekin. Eta urtero genero egiten diozuen azterketa horretan, aurkeztu zenuten 2022an, aipatu berri dudan azterketa hau. Datuak aztertu aurretik, aurkeztu iguzu pixka eta azaldu iguzu zer egin da, azterlanetan erabili duzuen metodologia. Nola jasotza dituzu datuak? Bale. Kulturklik agendan orokorren daude 20.000 ekitaldi baino gehiago. Musika alorrekoak dira 5.000 inguru. Orduan guztiak banean ezin genituen aztertu eta erabaki genuen hartzea lagin adierazgarri bat, 486 ekitaldi aztertzen zituena. Eta horiek banan aztertuta, nortzuk zeuden kontzertuetan zein dagoen taldeen atzetik eta, txosten honetako datuak atera genituen, aztertuta ere prezioak, nun ziren kontzertuak, eta gauza bera musika sormenarekin. Alor, nahiko txo dagoela aztertzeko esan genezake beraz musika arloan behintzat. Datu eta murgilduko gara orain, 2 laginetan egin duzu azterketa, alde batetik kontzertuen azterketa egin duzu eta bestetik diskoen azterketa. Kontzertuei dagokionez, zein da aurrean dugun egoera? Egoera, aldea handia dago, azkenean plazan agertzen diren musikarien artean, 18% besterik ez da emakumena eta gizonezkoena 81%. Gero hori, taldetatik 10-6 dira gizonezkoenak bakarrik eta 10 bakarrik dira emakumena. Eta hor gelditzen diren talde mistoetan ere bakarrik dira 10% talde misto horietan agertzen diren emakumeak. Gero ere gertatzen da kontzertuetan tiketak merkeagoak direla emakumeen kasuan, gizonezkoenak nean baino, eta gero badaude beste alde batzuk, baina adierazgarrienak horrek dira. Gero ere badago nun egiten diren kontzertuak argi dago beti direla gizonezkoak nagusi, baina taberna, gaztetxe eta areto pribatuetan oraindik ere maskulinizatuagoa dago egoera. Horixe diote datuek, ez da? Kontzertu esparru motari dagokionez,
formazio motari dagokionez, esan genezake, patriarkatuak ere gaur egun, 21. mendean eragina duela, kontzertuetan, euskara ere nesken taldeetan nagusi dela aipatu duzue txostenean, eta esandakoa, prezioak nabarmen aldatzen dira emakumeen kontzertuetan edo gizonen kontzertuetan, formazioak esan bezala gizonek osaturiko taldeak dira nagusi, eta emakumeak direnean, orduan, taldeak baino, norbanakoak diren interpreteak izaten dira, hau da, taldeak beharrean bakarka aritzen dira gehiago, ez da? Bai. Bakarkatasun hori kontuan izan da, adibidez izaro batek badauka talde bat atzetik, baina bakarkotzat hartu dugu. Azterketa egiterakoan beraz, edo, agian Ines Osinaga ikusten dugu irudietan, ikusi berri dugu, bere kasuan ere antzerakoa izango da, ez? Interprete bezala diozuenean, nahiz eta musika banda bat izan atzean, bere bakartzat hartu duzuela, datuak aztertzerakoan. Bai, izenaren arabera edo agerikoa beti da zein den bakarlaria edo ez. Kontzertuei dagokionez nabaria da arrakala hau, eta diskoen azterketa ere egin duzue, diskoen azterketan egoera ere antzekoa da, ezta? Bai. Egiten diren diskoen artean, 3-4 gizonezkoek egiten dute, eta talde horien barruan daudenen artean ere bakarrik 10% emakumeak dira. Esan bezala, 4 diskotik 3 gizonezkoek bakarrik osatutako formazioak dira, eta emakume soilik osatutako formazioek soilik 10-tik 0,6 baino ez dute argitaratzen, esan genezake, beraz, diskoak aurkezterako momentuan zailtasun handiagoak dituztela agian emakumeek gizonek, baina zailtasunak edo egoera hori dela, ez? Datuen arabera, gizonek disko gehiago aurkezten dituztela emakumeek baino. Hori da. Bai. Eta gero ere hori, diskoak printzipioz ere garestiagoak direla gizonezkoenak, baino. Bai, prezioa ere diskoei dagokionez nabarmen aldatzen dela. Ikerketa honen datuak ikusita, zein ondorio atera dituzue? Ondorioak argi dago arrakala handia dagoela. Gure helburua da hori datuak plazaraztea eta begiratzea urteetan zehar alderik dagoen. Behatokiaren helburua da ezagutza sortzea jendeak erabili dezan behar den bezala. Esan genezake orduan, datu hauen txostenak egin eta gero baliagarri izaten dela etorkizuneko beste hainbat arlotan, ezta? Zein izaten da ondoren txosten hauen helburua? Esan dakoa, ezagutza sortzea eta nik ulertzen dut ezagutza sortzen duzunean da norbaitek erabiliko duelako oraingoan gertatu den moduan. Datuen berra egon denean, hemen izan ditugu eskura. Oso ongi, Aitor, argi dago lan handia dagoela oraindik egiteko musika eszena aldatu nahi baldin bada. Euskal Autonomia Erkidegoko datuak aurkeztuta, agurtzea besterik ez zaigu falta. Esker mila Aitor Perez Salterain, kulturaren euskal behatokiko teknikaria. Eskerrik asko zuei ere. Onarte kontatzeko genuena Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzue informazioa zabaldu nahi izan ez gero. Ongi izan eta laster arte.